Donostiarentzat garrantzitsuenak izango diren bi hirigintzako operazioi hasiera aurten emango zaie. Txominenean eta Auditzakularren hain zuzen ere, hauetan guztira 4.373 etxe bizitza eraikiko dira. Donostiako udalak eta Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza sailak babestutako operazio hauek aurrera eramateko akordioa sinatu dute. Jaurlaritzak ia 900 etxebizitza sustatuko ditu. Hain zuzen ere, bultzada publikoa eman nahi diogu krisia dela eta martxan jarri ezin diren operazioi. Honela, Donostian eraikuntza berpizteko bultzada publikoa ematen dugu batetik eta herritarrei babestutako etxebizitza eskaintzen diegu bestetik eta gainera hiria errehabilitatzen eta kalitatezko espazio publikoak ezartzen laguntzen dugu. Auditzakular gunean 3.059 etxe bizitza sortuko dira, Txominenean berriz 1.314.